Kaixo, Kaixo Aran? Izaro, kaixo, Kaixo. Zer moduz? ondo, bueno, hementxe. Akuario denboraldin sartuta, energia erabat sentitzen. Ze Bai. pasa zaigu Izaro? Ze pasa zaigun, Akuariok eta Uranok harrapatu gaitula. Guk jarrita gendun, eguna, ordua, programa hau grabatzeko, baina Akuario eta Urano konformista dira, eta ez zuten nahi, eta beraiek nahi izan dutenean egingo dugu, osea, ja, aste bete bada, pasatxo, sartu zala, eguzkia akuarion, baina, bueno, akuario gauzak egite ditu bere modura, orduan, irrespetatzen dugu ezaran. Hoixe, bere era eta ez usteko askokin, ez? Orduan, bueno, gaina ez behin, ez? Pare bat zita edo hiru jarrita genitun eta jundia gauza desberdina gertatzen, eta bueno, lo que viene conviene esaten deun bezala, horri heldu beharko jau, eta hoixe, onarpenetikan, aurrea. Hoi da, Gaur iritsia momentua. iritsi Izaro da, ondo esan iritsi da. dezun bezala, ez? Akuario denboraldia urtarriako gehien hasi genuen, eguzkia egun hortan sartu baitzan akuarion, eta otsaiak 18 arte izango deu bertan. Hori da, otsailean 18an eguzkia ja piztizea pasako da, orduan, hori izango litzateke aurtengo akuario denboraldia. Bai. Orduan, bueno, ja esan deun bezala, ez ja pixkate ja denboratxo bada energia honekin gabiltzala, eta guke bintzat bete-beten sumatu deu. Aurten gaina, edo momentu hontan gaina ez da akuario denboraldik, bueno, pixu berezia dauka, ez? Planeta askota duelako hor, orduan, bueno, ez da zerbait oso aislatua, batez ere oso energia kontzentratua dau hor baita, ez da? Bai, hori da, ez da eguzkia bakarrik akuarion sartu, eguzkiakin batea ere beste planeta batzuk ere sartu dira, baina, bueno, hori gero igual transitoetan kontatuko dugu, guatzen igual pixka kontatzea jendeari zer den akuario, ez? Eta hemen betikoa ariketa egin ez akuario pertsonak burutik kendu, ezik eta akuario energia orokorrian zer den denok badaukagulako, gehiago edo gutxio gure kartan akuario energia hau. Hoxe, eta bueno, saioare pixkat energia horrekin ingo dugu, ezta? Akuario energia horrekin. Akuario zeinua, aireko zeinua izango zen, orduan, bueno, beste, ez? Lehen Capricornio lurrekoa eta beste oinarri batekin eta sustrai eta jute horrekin geto zen, eta guain, bueno, arinagoa da, ez? Beste dinamika eta beste elementu bat airea, ezagutzen dugu ondo, bueno, kutsu horrekin tortzea. Akuario baita da, maskulinoa izango zen, eta finkoa, ez? Gauzak aldaketa esan den arren, ez? Akuariok imprebistoak eta ekartzen dituen arren, bere, bere ezaugarritakoa da finkotasuna, ez? Aldakortasun horretan finkoa izatea, orduan da zerbait, etengabe hori daukana. Batzutan, ez? Igual ulertzeko akaso, pixkat igual da, pixkatola zerbait, ez? Baina aldaketa baino finkoa bai, dakiguna beti, ez? Aldatzen ez dena da, zerbait berria edo espero ez bezala izango deula edo freskotasun hori ekarriko digula eta beti proposamen horrekin eta hoi bai dala zerbait finkoa, ez? Hori da, azkenean akuariok erakusten diguna da, finko mantentzen den gauza bakarra aldaketa dela. Bai? Hoxe. Orduan bada pixka bat kontraesan badirudien arren, hemen finko mantentzen den gauza bakarra aldaketa da, ez? Orduan hori da, akuariok ekartzen diguna, aldaketaren finkotasuna, ez? Izango litzateke. Oso ondo izaro, oso ondo azaldua. Eta ezaugarrik izango zian, pixkat autentizidade hoi, errebeldia puntu bate bai, ez, aldaketa hoi, bueno, teknologiakin bai zerikusia handia du akuariok, ez da, azkartasuna, ideia berrik, improvisaketa biek, ustekabeak, baita autentizidade bilatzea, ez, gauza, bueno, gero aipatuko dude bai, baino berrikuntza hoi, ez, pixkat aire fresko hoi, ez, bere elementua lotuta ere, eta Bai, pixka baita maskulino alde hortatik bai, bueno, pixkat akzioa ematen digun zerbait, ez, pixkat hor, ez dala, bueno, aldaketa bai, baina, bueno, barruagotik, edo pixkate bai proposamena da, hoi, ekintza horta pasatzea, eta sentitzen dugun aldaketa horri, lekua, eta proposito bat, eta, ez, hortikan bideratzea, ez, bai, gauzatzea. azkenean akuario badago oso etorkizunera bideratuta,
energia aurrera begirako mundu ikuskera bat da, ez? Orduan, zentzu horretan, zaharkitua da ona, aldatu nahi izango du, eta batez ere akuarioren ezaugarri nagusietako bada askatasuna, ez? Akuariok sentitu behar du aske, gauzak berak irudikatzen dituen bezala egiteko, ez? Orduan, zentzu horretan ere, bai teknologia berriak eta horrelako gauza beti modernoak, ez? Oso beti energia modernoa da, baina baita ere oso bideratuta dago kausa sozialetara edo kausa humanitarioetara, ez? Akuariok ere da kolektiboak eta taldeak, batez ere estruktura horizontalak, eta pixka bat modu asambleario, kooperatibo, horretatik kolektiboarentzat onuragarri izango den zerbait berria eskaintzea, ez? Orduan zentzu hortan, ez dakit, bueno, Euskal Herrian hain zabaldua dagoen herrigintza, edo partido politikoak, ONG-ak, auzo elkartek, ez? Gauza hau edenak oso akuario izango lirateke. Gure kasun izaro adibidez, tarteka elkartzen gean astrologian inguruko jende edo talde hoieke bai izango liake ez, akuario azkenen dia pixkat, gai konkretu baten ingurun elkartzen gean taldeak, izan forma juridiko batekin edo talde politikoak eta bezala, edo, ezakit, edo yoga egiteko juntatzean taldeak, edo antzerki talde bat hobi bezala ere ez, Bai, elkartu baitezkenak. bai. Aukeratutakoak ez, kasu hontan izaro? Hori da, azkenean akuariok proposatzen duen kolektibo edo talde honek eduki ditzake bi norabide, ez? Alde batetik helburu konkretu batzuk edo ideal batzuk lortzera edo bideratutakoak, eta hauek izango lirateke talde, kausa baten alde edo lanean dauden taldeak, baino bestalde ere, afizio edo interes batek elkartzen gaitun talde bat, ez? Astrologia dela, astrologia ikasi nahi dugunak. Gantxilloa aitea gustatzen zaien persona, horiek ere talde hori oso akuario izango zen, ez? Interes berekoak eta aukeratutako lagun taldeak, ez? Akuariok ere hitz egiten dugu asko lagunei buruz, lagun taldeei buruz, baino talde horiek beti aukeratuak, eta ez hainbeste tokatu zaizkigun lagunak, ez? Tokatu Betiko kuadrilla hoi elitzeke izango akuario Ez, kuadrilla bat. betiko kuadrilla hori baldin bada txikitatik sortu den kuadrilla eta aukera bakarra zalako, klasekoak edo auzokoak edo hoiek, hori ez da hain akuario, hori ez da hain akuario. Akuario bada gehiago nik askatasunez aukeratu dut, ez? Eta txikitako kuadrilla, bueno, izan daiteke, baina zalantzadunik askatasun handiz aukeratzen ote dugun guk txikitako kuadrilla, ez? Inguruan tokatu zaizkigunak. Gerora, bagoaz, beste talde batzuk sortzen, ez? Gerora, ez dakit ikasketa direla eta, institutuan, edo unibertsitatean, edo lanean hasten garenen, edo afizio antzekoa ditun jendeakin, eta hor sortzen aztegea beste taldetxo batzuk, beste sare batzuk, akuario da oso sarea da, hori bai da gehiago, ez? Nik aukeratu dudana, eta antzeko interesak edo antzeko mundu ikuskera dugun pertsonez osatutako talde hori izango litzake gehiago akuario. Oso ondo, nik uste akuarion aire eta freskotasun hortatik pixkat azaldu deula, eta zeiru hitz zaizu pixkaia gure akuariotasuna gure kartan pixkat hola, ez? Gure Dena azaltzen haste bagea. striptiz sekzioa buruz ari aran. Hoxe, nun aipatu nahi, baina ezin saioik hitza aipatu gabe, así que... Baina striptizean sartu aurretik, gustatuko litzaidake pixkat ezberdintzea, ez? Akuario, denok dugu akuario, kartan, batzuk planetak eduki ditzakete, edo ez, baina ez dela berdina, eguzki akuario neuki, ilargi akuario neuki, aszendente akuario neuki, bai, orduan, akuarioren ezaugarriak berdina dia denentzat, baina adibidez, eguzkia akuarion daukan batek, dizdira ingo du edo bere zentrua izango da originala denean, autentikoa denean, askea denean, ez? Hori naiz, ez? Eguzkia da ni naiz, orduan. Eguzkia akuarion duen batek, ni ezberdinan naiz. Ni originalen naiz, ni askean naiz, ni autentikoan naiz esango luke, ez? Aldiz, ilargia akuarion dakan batek da hori behar dula.
bai? Ilargi akuariondun batek behar du askatasuna. Behar bada, Ilargiak beti, oi ez, gure behar emozional eta hortik itzen diten digu ez, eta askotan bestekin bai nola harremantzen gean behar emozionalei guk ez baitegu hori asetzen. da. Orduan, hilerriak hitz egiten digu gure aterpe emozionalaz, eta akuarioren aterpe emozionala askatasuna da, bai? Beste pertsona batek, hilerria, ba, adibidez, kanzerren edo tauron duen batek, beharko du, ba, igual besarkada bat, orgoxo egon, beste pertsona, ba, bere behar emozional hori sentitu dezala, ukitu dezala, akuarioren behar emozionala justiz da kontrakoa, ez? Behar du distantzia, behar du askatasuna, ez? Orduan, ilargi akuario duen batek espazio vital handia behar du hor sentitzen delako seguru, ez? Eta akuario aireko elementua izanik eta airea da mundu mentala, akuariok behar du bere emozioak razionalizatu, ez? Orduan zentzu hortan, ilargi akuario duen pertsona bat ez da sobera emozionala, ez? Da desapegatua eta pixka bat intelektualagoa, Distantzia, ez, bai. distanteagoa, hori da. Hor, ezakit lehen aipatu dugu, baina ba, hoxe pixkat hotzagoak eta izan daitezkela ez. Bueno, ezaugarrietako bat akuarionare bai, ba, hoxe hotzagoa edo distanteagoak eta Bai, izan daitezke. jendeak akuario energia handia duen bez pertsonei egozten diena da, ba, ze desapegatua, ze desbinkulatua, ze hotza, ze mentala, ze intelektu ez, askotan. Bueno, bat, egoera batzutarako ongi etortzen da, ez? Nolako energia bat, da, baina, bueno, beti bezala, ba, hori orekatu eta regulatu behar, ez? Eta azkenik, markatu, ascendente egongo litzateke, ez? Orduan, ascendentea beti denez bizitzak ekartzen dizkidan egoerak ascendente akuario dun pertsona bati bizitzak ekarriko izkio etengabe gauza hankaz gora jartzea, bera pentsatutako planak beste modu batean egin behar izatea, ikasketa duelako akuario ascendentea duen pertsona batek desapegatzea eta aske izatea, ez? Orduan, ba, bueno, diferentzi hori, ez? Ba, eguzki ilargi eta ascendentearen artean. Ascendentea bai gure, bueno ez, lehenengo munduratzeoi eta gure pixkat zein gean ez, eta gure mozorro edo gure itxura hoi eta ez, gure identitate nolabait ez, gean hoi ez, esaten digu ez. Orduan askotan jaiotzatik bai, ascendente akuario duten horiek, ba, holako esperientzia akuarianok jasotzen dituzte, o izaten dituzte, ez? Askotan, ba, hoxe, ba, igual ospitalea biden jaio diala, edo ez diela denborik eman, edo bestelakola, ez? Bai, espero ez dituzun gauza gertatzen diala bide hortan, bai, ez? Da, pixkat, Bai, ez duzu. kontsultetan eta hola, ascendente akuario duen horietan, beti ikusten dira gauza oso markatuak, ba, horria, ez? Ba, momentu, jaiotzeko momentu hortatik ja, energia hoi ba ikusten dela ez, gauza askotan. Bai, eta haren zuk zer duzu akuarion? Bai, Izaro, nik aipatu dut bai striptisana, baino mitologiai buruz ez dugu hitzein. Ez Ah, dakit vale. aipamena nahi dezun? Venga, Bai, hankaz gaur gora. gabiltza, Bai, nabaitzen gabiltza. da, eh? Gure akuariokin ezin da gioia jarraitu, dena hankaz gora biali behar du. Venga, salto, atzea, oain mitologia, vale. Bueno, ba, mitologiara pixka bat joanez, mitologia astrologiarekin elkartzeko planeta bakoitzak badu, ez? Ba, mitologia zehatz bateko, ba, jainko edo jainkosa baten izena, ezta? Orduan, horretarako begiratzen duguna da zeinuaren regentea zein dan, bai? Hau, zeinu bakoitzak badu planeta bat, ba, zeinu hori gobernatzen duna edo, ez? Orduan, akuarioaren kasuan Urano da, bai? Urano da akuarioren regentea. Orduan, Urano da tximista, bai? Uranoren tximista. Urano agertzen da eta desagertzen da, bai? Orduan, mitologiatik Urano jainkoa da zeruaren jainkoa, bai? Zeru izartxuaren jainkoa, ez? Orduan bada sortzaile handia, bai? Gero, ba, Kronos Saturnogatik baztertua izan zana, baina ba, bera da sortu zuena, zerua izarrak eta sortu zituena. Orduan Urano representatzen du ba, txispa divina edo esan dezakeguna, ez?
zea hori, ez? Orduan, ideiak tximista bat bezala erortzen dira. Horretik handa hain imprevisiblea, hain bat-batekoa, hain ezustekoa, ez? Urano etortzen da, fas, eta jazta, bum, eta dena hankaz gora jartzen du, ez? Orduan, Uranok ez du baimena eskatzen. Uranok ez du baimena eskatzen. Urano etortzen da, zaharra uzten du, baina ez da rebeldia bat, porque sí, bai? Ze Akuario eta Urano erori daitezkeen el rebelde sin causa, ba ez. Uranok hausten du zaharra zertarako berriak jaio ahal izateko, bai? Zaharra ez bada hausten berriak ezin du etorri. Orduan hori da, ez? Berrikuntza etortzeko zaharra buskatu egin behar dut, bai? Orduan, Guk zea hoiei, ez? Esan dezun tximista hoiei zuzenen uranazo edo deitzen diegu, Uranazoak, ez? hori da. Norbaitek alako baten papa ara eman dio uranazoak, ez? Esaten diogu. Orduan, bada azkenian, urano bada evoluziora eramaten gaituna, mugiarazten gaituna, ez? Bestela, ba, hortxe, kieto, ongo ginateke betiko lekuan, urano dator lekuti mugitzea, ez? Orduan, em, tximista hori nei oso grafiko egite zait tarotera juten baldin bagea dorrea kartan, bai? Ba, tarota ezagutzen badezute, la torre edo dorrea hori garbi da, dorre bat eta dorre hori izango litzateke ba estruktura zarra, ez? Orduan Uranoren tximista badator, dorre hori puskatu eta dena goiti bera botatzera ba, berria jaio da ez? Tarotean dorrea bezala, badago beste arkano bat ere, eroa edo eloko esaten zaiona, bai, eta hau ere oso energia akuarianoa da, ez? Eroa badoa, hortik planik gabe, ez daki zer datorren, urrengo pausua ez daki zein izango dan, ez? Orduan, ziurgabetasun horretan bizitzen daki, eta bizitzak ekarriko dizkion sorpresak, bizipenak, eta ba, haiei ongi etorria, eta badoa inungo gidoiri gabe, ez? Eta hirugarren karta bat ere badago tarotean izarra dana, bai? Eta izarra hau bai akuario energiakin oso erlazionatuta dago. Izarra karta horretan agertzen zaigu emakume bat biluzik, bai? Eta bi pitxarrekin ba urak botatzen, ez? Orduan, biluztasun hori, ez? Naturaltasun hori, askatasun hori, akuariok ekartzen duen sanazio hori, ez? Izarra karta bada sanazioa ekartzen digun karta bat. Eta bada, mm, denak kendu dut gainetik eta natural aske sentitzen naiz, ez? Bada, ba, hori adierazten digun karta bat baita ere. Eta guen gu pasako gea natural biluztu eta Hori aske da. sentitzea. Bueno, balen galdetu jazu, ez da, izaronik aber akuario nun daukaten kartan, edo nire kartan pixkat, ez? Azteko hola. Bai, zer daukazun? A Estruktiz ber. atal hortan. Ba, nik akuario daukat seigarren etxean bukaeran eta zazpigarrena kuspidea akuarioan dauket, hau da zazpigarren etxean hasiera hortan, eta zortzigarrena ere bai pixkat hartzen dit ordu, bueno, batez izango zen, ba, zazpigarrenan etxea, ez? Zazpigarren etxe hori da, ba, bueno, harremanen etxea, bi pertsonen arteko harreman, hoien berdinen arteko harremanak izango liake, hori, bueno, ba, horrek proposatzen duna da, ez? Ba, bikote harreman, edo lankideen arteko harreman horietan, ba, autentikoak izatea, gauzak beste modu batea itea, ez? Ba, betiko estruktura horietatikan, ba, desberdinago izatea, hori, bueno. Kasu hautan, gero aipatu dugu Urano askotan, eta astrologiaz gehiegi ez dakin antzat Urano izango litzateke Akuarion regentea, bai? Ordu nik Urano ere bai daukat seigarren etxen. Ordu, bueno, sarrera Akuariona daukat seigarren gon, zazpin ba, gehiago notatzen dut akuario energia horri. Planetik ez daukat zazpigarren etxen, baino Urano daukat seigarren etxen. Seigarren etxea, ba, bueno, badakigu zue, aurreko, aurrekotan eta, bueno, ba, errutinak, eta gehiago, ba, pixkat, ez, egunerokotasuna, ongizatea, ba, gauza gorputza, eta bestelako la gauza naturalei lotuta, ez, lurreko elementu batetikan. Eta orduan, ba, egunerokotasun horietan, eta bai, proposamena da, ba zerbait, desberdina, autentikoa izatea, ba, esentzia hortatikan, ez? Orduan, bueno. Eta harremanetan,
askotan proposamena da bai da, bazakit, mundu guztiak ezkondu eta umeek eukitze baitu, igual beste forma batea ez du esan nahi hoi inbehar ez da nika, baino eta esan dezuna lehen ez da kausegabeko errebeldi bat, ez da, bale, mundu guztia ezkondu eta umeek eukitzen baditu, bikote harremanetan zentrauta, mota desberdinetako harremanetaz ari gehala garbigatu da dira. Ez du esan nahi ez naizenik ezkonduko, edo zazpigarren etxe hortan akuario duna ez danik ezkonduko eta aurrik ez ditunik eukiko. Baina da, behaien autentizia hortan, ez da kontrakoa itea guztiz, baizik eta, behaien esentzia hortatikan, bilatzea pixkat, harreman hori nola mantendu eta batez askotan, askatasun hori ere bai, ez? Zazpigarren etxe hortan aipatu de uranoke bai askatasuna, hor, hor hor gehatzea, ez? Eta askotan elkartzen gehan ere bai, esaten dugu esan izan da, ez? Jo, zazpigarren etxe hortan akuario daukenan artean, elkartu bar dugu eta harremanak nola landu ze, batzutan, en, biko harreman horietan beste pertsonak, segun eta ze energia daukan arlo hortan, edo orokorren, bueno, batzutan ulertzeko ere akuariotasun hori ez da erreixa izaten ez lehen aipatu du pixkat desapegatu gok edo ezain emozionalak o pixkat hotzagok izaten dira orduan batzutan binakako harreman horietan ez harreman guztietan bezala azkenen empatia hoi eta kariño hoi eta bai batzutan eskatzen da baino garrantzitsu hor nola enkajatu ez bueno nik batez ere nire bizitza pertsonalen sentitzen detena da askotan nire kuriosidade hortatik ane bai, bati bai astrologia ikasi dut, ez, lehen lanen neon bitarten astrologia ikasketak, antzerkia, bestelako gauzak, orduan, bueno, horreke bai eman du, harreman horietan, bestelako espazio batzuk sortzeko aukera izatea, eta bueno, bikote plan eta bestelako hiek, bueno, beste era batea bizitzea, ez? Orduan, adibidez, edo zutan ere arteko harreman hortan bai, ez? Askotan ikuste dugu idea berri asko etortzen diala, gauzak etortzen diala, orduan, bueno, autentizidade puntu hortatikan. Eta espazio vital handia behar dezula aran, ez? Etzeala Bai. kate motzean lotua eukitzeko bikote harremanetan batez ere. Eta batez ere, askok igual lotzen dute polimaitasunakin edo harreman irekiekin, eta esan duguna ez, ez dago formula konkretu bat hau aurrea emateko. Orduan askotan, askatasun hori alderdi desberdinetatik etorri daiteke ez, nire kasun, bueno, gehiago izaten da askatasun hori, nik nire afizio edo gustuetarako denbora hori askeago hartzeko, edo, bueno, bakarrik egoteko denbora ere bai, edo behar horiei erantzuteko aukera izatea, en, bueno, gaizki sentitu gabe, reklamatu gabe, edo horrek ez dula esan nahi ere, beste pertsonangan ez daukazunik interesa, edo horrekin egon nahi ez dezunik ez, da de bai, zure esentzia horrek eskatzen dizula nola baiteko askatasun hori ez, da katemotzean lotu gabe. Hori Baino, da. jende batzuen esan, baina horrez esan nahi du, ez nazula maite, ez dezunekin denbora nahi, edo ez, bueno, ez digoa hortik, ez da izaro. Ez, hori importantea da ere, hau guztia ulertuko duen pertsona bat topatzea, ez? Azkenean, harremanak ulertzeko modu oso kontrakoa daukan batentzat, zaila, zaila izango litzateke, ez? Orduan, beste pertsonak ere harremanetan, zazpigarren etxen akuario zu bezala, edo Urano baldin badu, edo Venus Urano baldin badu, beste pertsonak ere, konpartituko du, eta igual, eramangarriagoa da, ez? Bestela eskatzen du ze handia, ulerkortasun handia, onarpen handia eta errespetu handia, ez? Eta beste pertsonak oso garbi eukitzea denbora bat behar badezu zure gauzetarako eta zure espazio propio balin badaukazu eta ez bat zaude egunero bikotearekin ez du esan nahi ez zaitudanik maite, abandonatzen zaitudanik, retxazatzen zaitudanik, ez? Orduan beste pertsonaren zauritxoak dependetan non dauden, honek sortu ditzake, ez? Horretik, zazpigarren etxean kuspidan akuario dakan pertsona askorentzat harreman
estable batzuk mantentzea ez da erresa izaten, ba, behar bada ba, beste pertsonak hau ez duelako ondo jasotzen, edo, bueno, baina bai, hor badago lanketa, eta hor badago baita ere arriskuaran hau gerta ez dadin, norberaren ezaugarri hori diskutatu eta energia akuariano, uraniano hau tapatu, nik esaten duen bezala armaio barruan sartu, akuario eta urano, eta ez, benga, harreman konbentzional, tradizional oso estu egunero elkarrekin, eta ba, azkenean ez da sostengatzen. Halako baten uranok, ba, bere furia uraniana horietako baten bidez, ba, armaiotik atea nahi du, eta bere benetako autentizidade hori reklamatu nahi du, ez? Orduan, Bai, ba, ze azkenen hor barrunda hon esentzia hori hortik da, orduan azkenen ez, bat tapatzen badegu, itzalea ematen badegu, edo garen hori ez badegu onarpenetik lantzen eta gehan hortatik, ba azkenen esan dezuna ez, bai, ba ez dijoa guztiz, ez gea guztiz transparenteak edo, ez? hori Azkenen da, da, ba hoxe, hori eta da. seguru hor barne borroka handiak egon daitezkela. Eta, bueno, aipatu deu zazpigarren etxe hau eta gai hau guzti, baina egia da, ez, ba, azkenen gure bai, gure osotasun hortan, ba, gure mapa aipatzen duguna ez, karta natalana, ba, ezaugarri desberdinez da osatuta, eta, bueno, ba, akuariotasun hau ere zazpigarren etxe hortan, ba, bueno, bestelako, ba, ilargia esan duguna, ez, behar emozionalak nundikan eta nola, eta nunditeune bai, ba, garrantzia handia du gero, ba, harreman horiek ere nundikan bizitzen diteun orduan. Hori da. Seguro akuario kutsua hor da hola, baino, ba, bestelako gure zaugarri behar eta, ez, aspektu afektibo horiek bai, ba, jokun sartzen diala. Bale, aran orduan, zer esango genioke, bere ezaugarri hauek ezagutu nahi dituen pertsona bati, akuario nun daukan, urano nun daukan jakin nahi duen pertsona bati, zer gomendatuko genioke? Jakin nahi dun bati? Bueno, nik asteko ez bau karta natalain, ba, irakurketa hoi itea, eta pixka landuta bali mauka, ba, bueno, ba, beidatzen jutea, nahi badu partekatu bai bere esperientzia, eta gaina momentu hauetan, ez, ba, akuario momentu potente datozen hauetan ebai, eta pixkat galduta sentitze bali da aipatzen dugun gauzekin, eta ez balimaki pixka bere kartan identifikatzen, ba, momentu hau adibidez, transitotako irakurketa bat iteko ere, ba, oso momentu ona. Hori da. Beraz, ez badezu karta inoiz egin, karta natalan irakurketa, hemen, aranekin, eta transitoen momentuan akuario energia potente hau nun ari zaizuen manifestatzen, bizitza ze ari zaizuen eskatzen, transitoen irakurketa puntual bat egin nahi izan ezkeo ere, ba, badakizute gurekin kontaktua nola jarri, kanal guzti, bide guztia dakizkizuten. Bueno, izarotazuk, Ai, jo, eitin uste neun, nun, eta igual ja, pasako ja, zala pasako Urano zala. eta Ja, ni nire, despistatu nahi izan nazu, bai, eh? gatxiz, gaizkiata zait. Bueno, nire striptiz akuarianoa. A ber, nik esan beharra dakat, akuarion ez daukadala planetarik. Vale? Baino, ba, esaten nahi gen bezala, honek ez du esan nahi, akuario energia ez dudanik ze badut eta desente. Orduan, zergatik dut eta desente. Nik dut akuario bosgarren etxearen kuspidean, bosgarren etxearen hasieran, bai? Orduan, bosgarren etxeak hitz egiten du gure identidadearen espresioari buruz, bai? Orduan, nire espresatzeko modua oso akuarianoa da. Bai? Nire espresio guztia, bada, ezberdina, askea, pixka bat erratikoa, batzutan hemendik, beste batzutan handik, orduan ez, askotan, ba, bueno, pixka bat, baina atzo hau esan zen, non, ez, ja, baina Bai, gaur, bai, bai. ez da. Testigu naiz batzutan. Bai, bai, pixka bat zera, espresio kaotiko hori ez. Kaotiko baina gehiago erratiko, bai, kaotiko izango zan piztiz, gehiago erratikoagoa. Eta gero, klaro, begiratu behar dugu urano non dagoen, ez? Orduan, ere kartan nik urano bigarren etxean daukat. Bai, orduan, bigarren etxeak hitz egiten digu gure baliabidei buruz, eta baliabide, ba, beti banatzen dugu, ez? Baliabide materialak, tangibleak, eta baliabide, ba, personalak, ez? Orduan, baliabide materialei dagokionean, eta batez ere diruan zentratzen baldin bagea, eta batez ere bigarren etxea ulertzen baldin badegu, diru iturrian nondik lortu, urano bigarren etxean dugunok, da imprevisibilidad total, bai? Orduan,
Adibidez, Urano bigarren etxean izan daiteke, bapatean sekulako diru sarrerak eta bapatean ruina total. Orduan, ez dago egonkortasun ekonomiko bat, bai, hori hasteko. Urano, Finkoa dan bakarra da, ez dagoela egonkortasun hori da, ekonomikorik, ez da, hori da, Izaro? hori da. Horren aurren, onarpena bakarrik gehatzen da, ez? Bai, bai, bueno, lehenengo hau jakitea, ez, Bai. ezagutzea. Ez da hau bakarrik, baita ere askatasun finantzieroa handia askatzen du, bai? Uranok askatasun finantzieroa, askatasun finantzieroa zer da? Eta mm, tra, Uranok ez die tradizioi jarraitzen, konbentzioi jarraitzen, orduan uranorentzat. Em, Beste batzuentzat lana egin eta soldata, hilabete bukaera nomina bat jaso eta ez. Osea, horrekin aspertuitea hori ez dijoa berekin, behar nahi du, urano horrek nahi du, modu ezberdinetan, modu arriskatuetan, modu originaletan, diru jatorri horiek, ez? Orduan, zer Ura da? hoi, ez? Eta izebola da hoiek bai ematizkigutenen Hoi bezala. da, rafaga horiek, ez? Orduan, zer gertatzen da honekin, bueno, ba, nik nire esperientzia propioa zitzein dezaket. Hau jakin artean, eta zure kartaren osotasuna ikusita, nire kasuan, ba, kontuan hartu behar dena da, nik Capricornio energia asko dudala. Eguzketa Venus Capricornio, eta Capricornio zer da? Ba, gauzak nahi ditu, antolatuak, programatuak, planifikatuak, dena, ez? Ba, un plan de pensiones, eta nire nomina, eta urte honetan zenbat diru sarrera aukiko ditudan, orduan, energia horretatik, eta ni jakin nuen arte urano nuela bigarren etxean, nik beti bilatu izan dut segurtasun bat, ez? Ba, lan fijo bat, soldata fijo bat, nomina bat, beste, ez dakit, orduan, segurtasun horren atzetik, ibili naiz bizitza osoan, baina bizitza etortzea, tankaz gora jartzeizu, pues bapatean, ba, bukatu da lan hori. Eta bapatean, ba, ordun gelditu eta ba jartuko dut eta eszedentzian. Ordun diru sarrera gutxitzen dira edo bapatean ez dakizela eskaintza eta sekulako soldata. Baina 3 hilabete pasa dira eta programa hori ja bukatu da eta ja ez dago lana hor. Orduan, kriston gora bera, ez? Nik pasaitut urte desente estabilidade baten atzetik, bueno, konturatu nintzen arte eta astrologiak lagundu zidan honekin, Urano bigarren etxean neukala eta hor ja esan duen, bueno, izaro, errenditu zaitez. Eta orduan esan duen, bueno, ba, onartu, ez? Orduan, ja hemen klak bat egiten duzu eta ja pasatzezea hori erabiltzea zure onurarako. Orduan, neri Urano bigarren etxean zer ekartzen dit? Diru iturri ezberdinak, proiektu hau dela, bestea dela, hemendik dela. Duela 4 urte, autonomoatan alta eman nintzen. Nik irabazten den nire dirua, gestionatzen dut, nik erabakitzen dut, bere pikoekin, badaude, bueno, ba, autonomo zaretenok jakingo duzu, badaude hilabeteak diru sarrera altuak, baina badaude hilabeteak bajuagoak. Orduan, inprevisibilidade honekin manejatzen eta honekin jolasten ikasten, ez? Bizitzen ikasten. Bada inestabilidade handia, desegonkortasun handia, baina ematen dizun askatasunak ez du preziorik. Bai, orduan uranok hau eskatzen du, ez, bigarren etxe horretatik. Beste baliabide multzora baldin bagoaz, baliabide rekurso personal hoiei buruz, ba, bueno, ba, neri hau gehiago kostatzen zitzaidan ikustea, baina ba, askotan ere ikasleek eta esaten diate, ez? Momentuko baliabidea dauzkat. Rekurso, pun. Ba, zerbaitek eskatzen duenean, jende asko igual blokeatua gelditzen den momentuan, nik, pun, ideiak, eta hau indezakegu, eta horrela indezakegu, eta bestea indezakegu, bai, eta improvisaziorako gaitasun handia, eta improvisazio horretan rekursoak, ba, daukadarakina, ba, begira, hau indezakegu honekin, eta beste honekin, eta beste honekin, ez? Eta momentuan pixka sobre la marcha, ba, nire rekurso horiek erabiltzen joan. Baina hau da, deskubritu dudan gauza bat, ba, bueno, deskubritu edo kontzientzia hartu, igual banuen lehenagotik, ez? Baina, eta ja, Urano honekin pakeak egin, eta ja bizi modu honetara errenditu, eta inkluso punto batea iritsi, nun guztillo hartu, eta esaten dezun, ze pereza hauen bueltatzera lehenokora, ez? Baina, ba, bueno, hause nire Akuario eta Urano nire kartan nun ikusten den gehien bat, ez? Autentizidade hortatik, ez? Bai, hori.
Nik lehen ez gehiago igual sakondu, seigarren etxe hortan, baino bukaeran dauketelako ez nik Capricornioko nuke ikuspideen aurreko aipatu genuen bezala. Baina aipatu dezuna ez, ba, igual ez hainbeste baliabideetan, baina bai egunerokotasunetan eta egunerokotasun hortan bazuk egiten dezun hori edo lanbidea ere hor sartzen da ez baita ez, hor, bueno, ba, eguneroko errutina, bizi ohitura eta bestelakoen artene bai, ba, puntu garrantzitsua da eta ez, ba, hortikan askatasun hoi, bai, autentizidade hoi, ideia garbi hoiekin, baino, aldakortasun hori horrekin bai horreko aukera hoi, eta esan dezuna ez, zea desberdinekin ez, ez dala gauza dezuk esan dezu ez, niri baliabide ekonomikoak alderdi desberdinetatik etortzen zait, nik eguneroko hortasunetan eta nire lanean ebai, ez da, karta natalan irakurketa egiten dut, eta jazta ez, gero, bueno, bestelako autozaintza, oleosentzialak, hau bestea, txakrekin ebai, energia lanketak, bueno, pixkat horre bai, lotura hoi. Bueno, Variedadea, ez da. eta gehiegi sakondu gabe hemen Bai, gutaz, ja listo. asko hitzein dugu gutaz. Bai, nahikoa. Gertakari nagusiak aipatuko iteu, denboraldi hontakoak. Bueno, Bai, ja Laister, ez? Aste hontan bertan, iganden, ilargi bete aukiko deu, otsaiak bat, Leon izangoa, ilargi betea. Eta, pixkat aurrerago, ilargi berria, kasu hontan otsaiak 17, hau berezia izango deu. Zeo aizaro? Esango berezia, bai, esan. eguzki eklipsea izango deulako, eta, bueno, bakizuen bezala, egun hortan bertan eguzki eklipsea emangoa, baina, bueno, gure eguzki eklipse denboraldiak, beste prozesu sakonago badauka ez, gutxo gora bera bilabeteko prozesu bat izatea, baina, bueno, hoi ja bestelako lantegi batzutan eta azaltzen dugu, gehiagi ulertzen ez dezuen antzate ez aspertzeko, eta norbaitek interes gehiago balima dauka, eta bestelako zea transito edo momentu astrologiko nagusien ingurun, justu batzuetaren egune bai eontziala hola, ez, potentea, bueno, gaur bertan bai, Gaur izaro, bertan ere, bai. bai. Ordu, bueno, hau dena, informazio hau dena astrokliman ere izango dezue, eta eklipsena ere, eklipse lantegi konkretuak egoten dira, jarraipen pertsonalizatuakin, ez da izaro, zukiten dituzula hauek? Bai, hori da. Bueno, esan beharra daukagu hasieran esan duguna, ez? Akuario denboraldia batzutan izaten da, bueno, eguzkia sartu da akuarion eta gutxi gehiago, baina hilabete honetan akuario energia asko dago, bueno, planeta gehiago, transito oso potenteak, atzota gaur, zuek pixkatu ulertzeko, gaur egun bizirik dagoen inoiz bizitu gabeko gauzak ari dira gertatzen, ez? Zeruan zikloen arabera, mantxo dijoazten planeta batzuk, iritsi direlako leku batean, nun inoiz ez diren egon, azkeneko aldia, duela da 75 urte, edo duela 250 urte, eta holakoak, ez? Orduan, bueno, bizitzen ari garen momentua oso potentea da, eta Eta horretarako orokorren, bai, aldaketa garaia, ez? Maila sozialen, bai individualen, hor pixkat iraultza moduko hori, ez? hori da. Zerbait Bai, orduan, momentuan. Aranek esan duen bezala, ba, momentuko transitoen aktualidadeari buruz egunean egune badezute, badago, bueno, arpidetza bat, astroklima izena duena, astroklima honetan 15 egunero elkartzen gea, bai, badago taldetxo bat, ja, izena manda, 15 egunero elkartzen gea bidez, eta bertan egiten duguna da 15 aldiko gertakariak egunero zer ari den gertatzen, eta batez ere, hau, bueno, beste dozein sare sozialetan, edo jakin dezakegu, edo inkluso inteligentzia artifizialari ere galdetuz, gaur zer ari da gertatzen zeruan, baina astroklima honen interesgarriena da partaide bakoitzaren kartara aterrizatzen degula, bai? Ze atzo eta gaur gertatzen ari diren gertakariak haranen bizitzan eta nere bizitzan ezberdin azaltzen dira, ez? Orduan hau begiratzen dugu eta pixka bat da informazio meteorologikoa bezala, kalerate aurretik zehar ropa jantzi jakiteko eguraldia begiratzen duzun bezala, astroklima izango litzateke ere bai, egunerokoan gertatzen ari zaidana, zertarako ari den gertatzen eta horren aurrean zer egin dezakedan edo pista batzuk edo ematen dituna, bai? Orduan informazio gehiago nahi bali madezute, astroklima programagatik galdetu
Eta lantegiena, aranek esan duena, eklipse lantegiak hau dia, eklipse denboraldia zehazki hartu eta hor, barne autoezagutza lan sakon bat egiteko, prestatzen ditugun, olako intensibo batzuk, ez? Eta kasu honetan, eklipse denboraldiak irauten dituen 8 asteak. Talde hau ja martxan dago, ezin da sartu, baina lasai eklipseak ditugu beti urrengo denboraldia udan izangoa, orduan udako eklipse lantegian norbait interesatuta egongo balitz, berdina, gurekin harremanetan jarri eta Bai, zehazki okerrez panao, eklipse eguna naiz eta ez, denboraldiak epelu zabalago hartzen du, abuztuak 10 izangoa, norbaitek nahi badu hor inguru hortan, baino jakin lehenago hasten dela, esan dugu, 2 hilabeteko epea hartzen du, orduan, aste, hilabete lehenago eta denbora hartzen du, pixkat, jakiteko. Eta, bueno, zertako dana proposa pixkaia aigea bai, esaten, ez? bai, Eguraldia jakinda eta gaur euria ibali hau, akuariokin, aterkiakin atea, baina igual iriki beharren eta tapatu beharren, igual aterkia eskun eta euritan dantzan ez da, o ze esatezu izaro. bai, azkenean zer litzateke akuarioren aterkia, ez? Aran, zertarako da proposa, hilabete hau, eta batez ere, bueno, aste hau, esango nuke ni, ze badaukagu, ba, oso, bueno, Aldeko energia, ez? bai, energia honetarako. Zertan laguntzen digu akuariok? Igual gauza berri forma ematen, aipatu dugu teknologia, ez? Orduan, teknologia berriak edo zerbait abiatzeko balima daukau, teknologia mundune bai, oso momentu ona, ohitura zarrakin hausteko, bai, ez? Jagu balio ez diguna, zarkitua geldituan dena, hor utzi, eta lekua egin gauza berri esan de, nik uste, pixkat errepikatzea dituela gauza hauek, baina, bueno, pixkat, hau dalako arauak kuestionatzeko ez beti hola indet, baino igual modu berri bada, edo sentitzen dut zerbaitek ez dula enkajatzen guztiz, ez? Orduan, bueno, lekua emateko nik uste garaia dela eta aldaketa horiei, ez tinko nunbaiten eutxi eta errekan hor korronteak eman nahi ez hortan ez, pixka da ustea ere bai, beti oreka baten barrun, jakinda zein den bidea eta argitasun horrekin, baino, hoxe, leku hainez bide hauei. Eta Bai, baita, bueno, hoi da, obedientzia itxu hortan zeitu gabe ere ez, pixka eta askatasun hortatikan, eta autentizidade, eta gero, aipatu dugu pixka lehen hori bai, akuariok bai diala, sareak, ez da, ez, networkingako, edo proiektun baten baldin mazabiltza, edo zerbait berrian, bueno, holako networking gauzetako ere bai, garai politia da, eta ez denboraldi hau, esan dugun bezala, mantxoi joazten planeta asko de bai daude bertan, orduan, urte luzetako zerbait izangoa, ez, orduan, bueno, bai, ez dakit, badaude enpresa batzun networkingakin lan iten dutenak, bueno, nahi badezu askatasun hori eta beraien energiakin bai bat iten badezu eta nahi badezu olako zerbaitetan ausartu eta pausua eman, ez? Eta aldaketa hori inkorporatu zure bizitzan, momentu oso aproposa da, eta hortaz aparte ere, kolaborazioetako, ez? Nik nire lana dakat, edo nik hau gusta ez egitea, baina bueno, beste honekin kolaboratuko dut, eta sare horiek, ez? Azkenen jende desberdinakin, ikuspuntu, lanketa desberdinekin ebai, hola, kolaborazioetako oso momentu aproposak, talde horiek, ez? bai, adibidez aipatu duzun networking horretan, nire Urano bigarren etxean pospozik dago deskubritu zuenean lan egiteko modu hori, ez? Azkenean oso zure modura egin dezakezulako, enpresa hauek eskaintzen dizute, bueno, babes bat, aterpe bat, produktu bat, sare bat, eta zu hor barruan sartzezea, eta zoaz zure ritmora, zure modura, zu nahi dezun bezala, niretzako da, exponente máximo de lo acuariano, ez? Zuk erabakitzen duzu, ez? Eta batez ere zuk esan duzun obedientzia itxu horietatik atera, akuario energia honek asko eramaten gaitu, kuestionatzera zergatik bai horiek, ez? Orduan, nik proposatuko nieke ikuslei, goizean esnatu eta oheratu arte egiten dezuten guztiari galdetzea, zergatik egiten dut hau? Zergatik egiten dut hau? Dena, bai?
igandea iristen dela eta Amaginarrebaren etxea zoazela bazkaltzea. Zergatik egiten dut hau? Arratsaldetan parkean zaudela zure seme-alaben zaintzan. Zergatik egiten dut hau? Goizero, iratzargailua jartzen dezunean goizeko bostetan, altxatzezea eta zure buruai galdetu. Zergatik egiten dut hau? Bai, oso energia kuestionatzailea da akuario. Bilatzen duelako pertsonaren autentizidadea. Orduan, benetan zure esentziarekin lerrokatuta ez dagoen zerbait egiten ari bazea, Urano etorriko da eta taroteko dorreak hartan bezala, botako dizu dorrea hankaz gora, ez? Eta batez ere eklipsea, otsailaren 17ko eklipse hau, eguzki eklipsea da Akuarion, eta eguzki eklipse batek Akuarion argitzen du dagoeneko deseraikia izan behar duen hori, ez? Orduan, bueno, ez dakit zure ingurunean aran, baina nire ingurunean egunotan ikusten ari naiz jendea gertakari askorekin, eta Bai, gertakari horien aurrean sekulako resistentziekin, em, eta bai, resistentziak edo dramatik ezin atereak edo ez onartu, ez onarpen askorekin, ez? Orduan, beti esaten duguna, hasieran esan duzu, lo que viene conviene, horretatik, bai, sinistu batzutan ez da benetan, erreixa, baina bai da, hoi hori da da, bidea, ez da, orduan. hori da bidea, eta bizitzak badaki zer den zuretzat ona. Eta hori da kostatzen zaigun askotan, ez? Bai. Sinistea, ze gu gailentzen geha, eta ez nik badakin niretzat zer den onena. Bizitzak daki hemen zer den zuretzat onena, eta hor lerrokatuak ez balin bagaude, uranazoak oso jebiak izaten dira. Bai, eta esan dezun, aber nik inguru nola sumatzen deten, bai, asko esan dezun bezala, ez, hor gertakarekin eta pixkat, en, hoxe, hor bueltaka ezin lokatzoietatik atera, eta beste asko, igual, sentitzen dira mugituta, badakite zer den atzean utzi barrekoa, baino galduta berri horrekin, ez, bai, ez, pixkat argitasun falta esateko, eta guain, batzutan ideiak izanagatikan, ez dula izan behar, ez du, herri hontatik banik joa, eta ez du, batzutan, holako ikus daitezkeen aldaketa drastikoak izan beharrik ez, izaten daitezke barne aldaketa oso potenteak, sinesmen, edo horrelakoetatik ez, hau hola ikusten nun, eta batzutan sutil hortatikan oso sakonak izan daitezke ere, ez? Eta hor bai ikusten dutela jende askore bai, ez dakila, bakila zerbaia bukatu ala bere barrun eta itxeko modua, pentsatzeko modua, bueno, orokorren ez, bere bizi filosofia hortan edo sinesmen horietan gauza batzuk zarkitu gehatu gela, baino hor ataskatua edo bildurrakin berri horri ere bai lekua emateko eta sentitzen duten berri hori ere onartzeko edo esateko bai, ja, venga, hemendik, bale, atzekoa bai, baino sokatira hortan, ez? Sentitzen dute baietz, baino guztiz oraindik askatzeko bildur horrekin eta bueno, horre bai azken aldin kontsulta asko baita, ez? Eta bazakin eta nondik anaran eta ze egin dezaket eta galduta nago, ez? Bueno, egia da azken egunotan bai kartan atala transitoenekin eta bueno, argitasun asko eskaintzeko aukera daukagula baita astrologiai begiratuta eta bakoitzan kartan eta bakoitzan bizi esperientzietan oinarrituta Bai. eta Ba, norbaiten nahi badu, bueno, idatziko iguzue, baino bai da momentu bat, hola, ez, begira, aldaketa horiek eskatzen dituna. aipatu dezun sokatira horretan, edo blokeo horietan, edo aurkitu gaitezkenean, nik baditut hemen bi proposamen, pixka bat hori akonpainatzeko, laguntzeko. Badakizute aranek eta biok olio esentzialak asko erabiltzen ditugula, guretzako gure Esentzia, metza bai, da, nola, ez zait ateratzen noain, gure medizina atatzen ah, zait, baina gure, ai, ez zait ateratzen, bueno, ba hori, gure medizina, ez, bai, orduan, esan dezun, esan dezuna, ez, aldaketa, bai, bale, zaharratzean utzi behar de, bale, baina noruntz da hori, ez, behar izaten dugu beti, ez, pixka bat zerri heldu, zerbati, hor badago, etorkizunerako ikuskera hori, eta
gure bueno, sormena limiteri gabe eta eramatera laguntzen digun sinergia bat, bai? Sinergia da olio esentzial ezberdinen nahasketa bat, eta hau izango litzateke, eta izena gainea oso adierazgarria da, Envision, bai? Envisionek laguntzen du momentuko incertidumbre hori, edo aukera, edo ideia, ero horiek, bizio zehatz batzutara eramaten, bai? Orduan, enbizion honek izango luke izei beltza, laranja dauka, salbia dauka, geranioa eta labanda daukiko luke, bai? Orduan, enbizion sinergia horren gomendioa. Eta, beste alde batetik, akuario energia hau asko kostatzen zaion jendiai, pixkat oraindik behar duna, ai ama, inbesteko airea, incertidumbrez jakintasuna, no, adijo hau, eta pixkat lurrea jetxi, eta hor, elektrizidade mental hori dena, ez? Hilabete honek elektrizidade mental handia dauka, hor, elektrizidade mental hori dena lurrea jetxi, eta aldaketagatik ansiedadea edo ematen dion pertsonentzat gomendioa izango litzateke grounding, bai? Grounding da lurra hartu edo, ez? Edo sustraitu, ez? Orduan grounding hau gomendioa, grounding honek baditulako zuhaitz energia asko, ez? Zuhaitz sustraien olio esentziale laguntzen gaituzte, lurra hartzen. Orduan grounding honek badauka izei zuria, izei beltza, ilan edukiko luke baita ere, pinua, zedroa, angelika edo aingeru belarra, euskeraz, eta ipurua, bueno, enebro, dana, gazteleraz, bai? Orduan, hilabete honetarako bi gomendio hauek, envision eta grounding. Olio esentzialak erabiltzen dituzuen hori edo, esatea bi hauek direla justu Aranek eta biok erabiltzen dugun marka komertzialaren marka zehatzak. Orduan, Energia zehatzak, ez da? sinergia zehatzak hori da. Orduan, Envision eta Grounding ez dituzue dendetan aurkituko, bai? Orduan, badakizute, Aran eta biok kolaboratzen dugula, zera honekin, olio esentzialen marka honekin, orduan zuetako norbait interesatua balego olio hauek eskuratzen edo, berdina, gurekin harremanetan jarri, eta guk adieraziko dizuegu nola egin dezaken zuen. Eta lehen aipatu diteun baita taldeak, ez, izaro, akuario taldeak, gai konkretu edo interes konkretu bateko taldeak, aztu zaigu aipatzea, bueno, aztu zaigu ez, bagoen izan barko zuen momentua, baina etorri zait, badaukaula olako taldetxo bat, esentzia bizia izenekoa ez, bai olio esentzialekin egunerokotasunean lan egiten duten jendiai eta hola, jarraipena eta beraien zalantza eta gomendioak eta emateko, hortxe aukera da ona, ez? Eta momentu konkretu horietan ebai, egonezin hauek eta bakoitza bizitzen nahi dan hortatikan ebai, kontsulta egiteko aukera daukate eta guk ere hor olioekin eta gure gomendioak eman. Hori da, esentzia bizia izena du, gure komunitate horrek, eta komunitate horretan, parte hartu nahi badezute, berdina. Galdetu, zer egin behar dut esentzia bizian parte hartzeko, eta Hori erantzun. da, eta baldintzak edo esango genizueke ez, pixka nola funtzionatzen duen. Bueno, eta gaur baukizuela, ez dakit prestatu dezunez, baina bestela zure Urano bigarren etxe horrek ekarriko dizu seguro. Liburu, hola, pelikulan bat, gomendion Bai, bat, bai. liburu bat eta pelikula bat, bale? Liburua da El guardián entre el centeno, ¿vale? El guardián entre el centeno, J. D. Salingerrena. Orduan, bada liburu hau manifesto bat, errebeldiaren manifesto bat, baino nun enkajatu ez dakin errebeldia bat, ze akuario hori gertatzen zaio askotan, autentizidade horretan oso leial baldin bazea, gero enkajatzea kosta egiten da, orduan askotan enkajatzeagatik zure autentizidadeak amusten duzu, bueno, hortxe ez. Orduan, pixka bat nola enkajatu, beste maskaren bitarten, orduan, hemen pertsonaje honek, ez da gehiagik kontatuko, baina hori, nola bizitzen ditu akuario batek norma sozialak, orduan, ze puntutaino, ez, autentiko izan, baina gizarte batean bizi behar dut, orduan, eta gero, akuario hori ekartzen dion gauza handi bat ere badala, bakardadea, ez, azkenian, norbera, hain autentiko, hain libre, hain aske, batzutan sentsazioa da, bakarrik geldituko naiz, ez, orduan, pixka bat, hola, humanidadearen behatzaile bat
bat kanpotik humanidade hori salbatu nahian, baina parte sentitu gabe, orduan, bueno, ba, hau dena pixka bat kontatzen digu, liburu honek, ez da gehiago kontatuko. Eta bereziki, bueno, ba, resonatzen du neozinentzat, baina bereziki igual laugarren etxean bai akuario dezunentzat, aipatu dezunangatik gatikan, iruditzen zait oso baliagarria dela, ez? Laugarren etxe horrek azkenen gure sustraiak eta gure oinarria ematen baigu, eta akuario hortan eskatze gure oinarria oso autentikoa eta oso desberdina izatea, eta orduan, bueno, enkajatze hortan ere, azkenen, goi bada gure oinarria egiten dugun guzti hortan, ba, akuario horrek eta autentizidade horrek eta desberdin izate horrek ba, presente hon behar duelako, ez? Bai, hori da. Eta Eta bai, gero pelikula, 2013ko pelikula bat, Spike Jonzena, Her izena du. Eta hemen pixka bat ikusten da, ba, bueno, gehiagik kontatu gabe, teknologia bidezko konexioak, bai, lehen aipatu dugun harreman hoiek, ba, bueno, harreman hoiek, ba, teknologia sartzen denean, harremanak ulertzeko modu berriak, bueno, aipamentxo batzu. Ikusi, ez? Ikusteko, ja hori ez da, dago ez hori da. gehiago esaten. Ez da gehiago kontatuko, ez da Oso gehiago ondo. kontatuko. Oso ondo gaina, ez? Egun euritxu eta izetxo hauetan, etxeko epeltasunean, ba, hoxe, gauza hauek esperimentatzeko, ba, bai liburua, pelikula edo olio esentzialakin, ez? Ba, garai aproposak hortxe, etxe Bai, giroako. hori da. Bueno, gure hurrengo zita eguzkia pizti zen otsailaren 18an sartuko da. Piztiz ez da oso mm, nola esan oso hitzekoaz nun esan nahi, baina ez da hola oso lurrekoa, ez Arauak eta bai, ez oso bai, kontrol orduan eta ikusiko intento dut ekartzen piztiano, duen. intento piztiano bat egingo dugu, otsailaren 18an ja piztiz denboraldia igota ukitzeko hemen YouTubeko gure kanalera. Bueno, ikusiko dugu. Aurrerapen txiki bat eginez, nik piztiz, seigarren etxearen kuzpidean daukat, orduan nire eguneroko errutinetan ez naiz oso virginiana. Hor, aran, zure esku utziko da, zure eguzki Bai, birgotik, ea jartzen dugun ja. eguzki Virgo, Capricornio 6, bai, bai. Bai, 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 orduan, hortikan lortzen dugun. A ber, ze ekartzen Eh, digun bizitzak. Eta gaur ez duen aipatu, azkenekotan ez zuzenen indeu, bueno, ba, gaur aipatu bezala ez, ba, autentizidade hortan ebai, ba, bueno, ba, hola inbar izan deu, ba, bestelako zuzeneko saioa izan gabe. Baino, jakin berdin-berdin, ba, hoxe zuen iruzkina, galderak eta kontsultak, ba, lasai bideratzea dauzkazuela, ba, bakizue bide desberdina, ba, YouTube-eti bertatik, e-maila de bai baukau eta Instagrametik ebai, ezta? Bai, eta guain ingoet, pila gustatzen zaidana jendeak iten dunien. Hemen behian, kajatxoan utziko dizuegu idatzita, aipatu dizuegun informazio guzti hau dena, gurekin kartan natala konsulta egin nahi izkero, transitoen konsulta, astroklimon parte hartu nahi izan ezkero, eklipse lantegietan, olio esentzialen berri jakin nahi badezute, esentzia bizia komunitatean parte hartu nahi badezute, eta zuen iruzkin eta den-denak ongi etorriak. Eta, bukatzeko, suskribitu gure kanalera. Arpidetu zaitezte, olako bideo gehiago itean, bali ez dute, ba, zuen, babesa behar dugu, eta geroz eta arpidedun gehiago, ba, guri ere, hobeto etortzen zaigu gauza bak egitea. Zer gehiago aran? Bai, ba, akuario denboraldi ondenai eta disfrutatu gehatzen dian egun hauek, eklipseak eta inautariak eta denetik. Oso ondo, Erki ba, musu bat, kontatu zemuz. ondo izan.